nire izena naia ordea da eta bideo egitenari ari naiz Booktuber Room lehiaketan parte hartzeko. Horretarako liburu bat irakurri dut eta ari buruz hitz dut bidean zehar. Beraz, az gaite zen, espero dut gustatuko zaizuela eta amaiera arte ikusiko duzuela bideoa. Hitz egingo du da liburuaren izenburua ostegunak da Jonarritzi idatzi du eta umore eta fikzio kutsua eman nahi izan dio liburu honi. Irakurketa atsegina eta dibertigarria egiteko, Jon Arritzek bost ataletan banatu du liburu. Hengoa, tuna fiz komandoa deitzen da. Bigarrena, teleten, teletien da amodiozko historio labur bat. Hirugarrena, malagueina zaleroza. Laugarrena, unibertsitateko arakiak. Eta bozgarrena eta azkena, atzoa deitzen. da ez dizuet espoilerrik egin nahi. Baina, esan nahi dudan gauza bakarra, euskaraz irakurri ditudan liburu guztietatik hau izan da ginen gustatu zaidana. Egokia da, nera eta zaharrenetara ino. Baina, harretzek unibertsitate bizitzan oinarritu da. Zergatik, nerabeak izan daitezen historio hau gehien irakurtzen dutenak. Zerian zehar sentituko baitira. Horregatik, gomendatzen dizuet liburu hau. Telesai batean sentituko zarelako. Telesai bat ikusten ari zari pentsatzen duzulako. Beraz, ez galdu denbora eta egin begiratu bat liburu honi.